Jardunaldi hau antolatu dugu, eta aurtengoan eskaintza berri bat martxan jarri dugulako. Industri mantentzearen digitalizazioa ditzen da, eta da espezializazio kurtso bat. Eta horren pixka bat kontraste bat egin dugu 12 bat dozena bat enpresakin. Egin duguna da pixka bat perfil hori egokitu inguruko beharretara. Eta interesgarria ikusi dugu, aurretikan ere pixka mai inguru bat, Gipuzkoako Foru Aldundia eta beste hainbat erakundek parte hartu duten, beraien ekarpena eraldaketa digital honetan zein den ikusteko. Pues nos parece muy enriquecedor y en concreto la especialización esta que se ofrece desde Armería Escola, pues para nosotros es muy adecuada a la transformación que estamos llevando a cabo. Bueno, pues efectivamente las empresas tienen que ganar en efectividad, en capacidad de adaptación y en afectividad. Nuestra apuesta en ese sentido es conseguir empresas más atractivas, entendiendo la empresa como un proyecto compartido sobre la base de la confianza. La transformación o la mejora de la cultura tiene que estar totalmente alineada con esas decisiones estratégicas que las empresas tienen que tomar. Nik esango nuke digitalizazioa ez dela teknologia, edo gakoa ez dela teknologia, baizik eraldaketa baizik. Eta horretarako enpresen lidergoa ezinbestekoa izango dela. Sektore batzuk, beste batzuk baino, aurrerago dijoz eta beraz abiadura handiagokin joan beharra daukate, beste batzuk azkenean mantsoago, baina azkenean guztiok eraldaketa prozesu hori ekin eta ibilbide hori egin beharko dute. Gure ustez espezializazio honen beharra erabatekoa da. Gaur egun enpresek behar dute nolabaiteko talentu bat eraldaketa horretan laguntzeko modukoa dana, eta hemen eskaintzen den espezializazio honek guk ikusten dugu bere bizikoa dela, bai handientzat, baina batez ere enpresa txikientzat gaur egunean eraldaketa horretan gehien behar dutelako. Digitalizazio gabe gu gauden merkatuetan ezingo duke gure produktua saldu, eta beste aldetik ere gure produktua hobeto ezagutu, datuekin gure linean nola funtzionatzen ikasi eta horrekin produktu bat egitea.